saiora, hemen dituzue, zuen aurreak, munduko pailazorik, ederrenak, bizkorrenak... Zirimiton, zenbat aldiz izan diat horrelako, izketa aldi pompo soluzeak egiten dituanen mesedez, ez interrumpitzeko. Beraz, bakizu ez gertatzen den, politikari izateko ikastaro egiten nahi naiz, eta ja, aurreneko maila gaindituta daukat, ja, komisioa kobratzen badakit. Baina bigarrena falta zait, bigarrena, izketaldi luze eta mami gabekoak egiten, mintza praktika. Berri eziko naiz. Adizkideo, zuekin berriro hemen dituzue munduko pailazorik, jatorrenak, lirainenak, prefektuenak. Zirimiton, ez duk ondo entzun? Kaskamelon honek ez hitz egiten utzi nahi, Uste duzue, Inbidia izango du seguru, noski bera ezin baititeke iritsi gobernu buru izetera, nire bezala. Txiribiton, pelazo, horrela ez adi jarri, lagun zerra gaituk, begira, agintari nagusia izatera iristen ezenean, kargu bat emango diot. Nire bulegoko garbitzaile. Saidak, ze gertatzen zai. Txiribiton katarruak rapatuta! Hau miseria, solako mikrobio txiki batek, honelako hipopotamo pusketa, alferrik galdeta ustea, baina. Zizaizela hipopotamoa, ez da hipopotamoa. Mastodontea da, mamuta, elefantea. Esaldik lotxek ematen, esaldik lotxek ematen. Mesedez, katarru batek, lako mutil koskorra lut jota usteak, baina... Opera... Zer dau? Zer zarata dau? Zer egiten ari zareten olako iskamila usatzeko? Zerren? Zer? Hipopotamo horrek katarruak utzatu zidak. Katarrua? Bai! Kalitateko txarreko pailazoa zaretezuek katarruen harrapatzea ere. Itaiti horrein sasiak intxua izela, esaldakik katarrua esendatzeko zerbait. Ni sasiak intxu. Gehienetan sasiletrau banda izela esaten duzuezuek, baina tira. Berak esaten du ikez. Ondo da, begiratuko zeitu zezia. Zabaltzak haua. Zabaltzak ireztarria ondo begiratu berdiat eta. Ui, mirri. Etzioat bate itxura honik ikusten, Txiribiton, ire txanda orain. Ja. Hau isilik. Baina Txiribiton, zer daukak hor barrenean tren zarbaz irudik? Bo. Esan berdia zere imerdu. Arnasa sakon hartu behar duk, Txiribiton. Arnasa sakon. Hori da, gehiago. Hori da. Eta orain, ez aire punturik ere kanpora bota nik esan artean. Ez bota, bertan eukizak eta horra aguantazak. Ikere berdin mirri, sakon hartua izea. Eta bota iz. Ez bota, hartu arnasa, sakon. Hori da, eta geldik zaudete biok nik esan arte. Hori da. Ze parea iz. Ez dakinik bi hauekin zer egin behar dudan. Ez daukate bat ere katarrurik. Ulako pixka bat gehienez. Baina, baldakizu ze gertatzen zaien, alperrontzi izugarriak dira biak. Eta edozin eitzakia ona dute, lanik ez egiteko. Hori bai dela haien akatsa, lanik ez egitea. Baina, zer egingo dugu. Mirri eta Txiribiton, hartu arnasa sakon! Baina zarra joiten duzu ez bio lurrean. Atxa bereala! Seiten dugun.
Meitu behigu satarra, katarroa sendatu ez, eta gainera iaia itoen gaituk. Arrata hartu ezin. Aizu, nik zei laguntza egiteko asmatu duen zerbait izan da. Orain, konforme ez pasaudete, tira, asmatu ezak beste formularen bat eta kitxo. Ederki asmatua txiribiton, horixe, sasoia berreskuratzeko, kantuan egingo du. Egia da. Musikak gaitz guztiak sendatzen ditu gainera, bai. Eman egurra orduan, musika, maestro! Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Salto eta brinkoka zebilela aleiki, kaktu batek heldu zuen bere atzaparrarekin, ezin ies egin. Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Kaktu handikotea zen guztiz aserretu, xagua akabatzea zitzaion bururatu, eta etzak altxatu. Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Istan tortaz xagua zen ondo baliatu, amen Jesus batean lasterka abiatu, ta horma txuloan sartu. Horma txulo batetik gau batean iesi, xabu txiki polit bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Stop! Mirri pirme! Baioneta atzera! Eraso! Baina zer egiten ari eiz, mokolo? Hire agindua betetzen txotxolo! Hau soldadutxo txepela. Ea, txiribiton pirme! Baioneta atzera! Txiribiton! Eraso! Pupua, pupua! Pupua. A fastidiarse. Tira, haze bi soldadutxo berunezkoak. Orain guardia egiten gedituko zarete biok, ganorazko berunezko soldadutxoak izaten ikasi arte. Ziribiton, guardia txandaka egingo diagu. Eta ia ziko haiz, kitxo.
Karlista da, non dago etxaila non dago! Kontxo! Maria Jesus, zer moduz! Boli, horretareko esatu nau, segi guardian! Bolio, zertarako esnatu nau berriro, Maria Jesus zer moduz aurkeztu berriak. Xe dantzari moñoñoa, Atxilotu behar dugula, baina zergatik, oso moñoñoa duk, eta ez duk inorekin sartu. Bolio, erabatekoa ezi. Guazemak musika pizka bat jartzera txiribitan. Digi Txiribiton. Digi Txiribiton, musika. Dantzari moñoñori ez du bat ere moritu, Txiribiton. Lehen bezala zaok, berdin. Digi Txiribiton, musika! Bolio, neska prezios hori, lehengo berean zaok, ez du bat ere moitu txaldagia. Usten bai egia da, ez du bat ere moitu. Ezetz! Aixoe, seguru dantzarin hori musikarekin dantzan aritzen dela? Orduan badakit zer egingo dudan. Musika martxosoa jarriko dut eta konkistatu egingo dut. Badakit, beste taktika bat erabiliko dut. Eusko labela. Azmarro, jehi! Zeia korren eze! Zukar eskaluna! Vladimir Putin, teknika!
Aizu, senyora, azkeneko aukera, Oraingoan, Afrikako erritmo eroekin, unkitu egingo zaitut. ¡Bomba! Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así. Así. Dantzari sonzongo mondongo honek, ni bezaleko playboya humillatu egin du. Bakizu ezer, nire artea beste moñoña batzuekin konpartitzera noa. Agur, mon amor! Kontxo, hemen ganorazko berunezko soldadutxo bakarra geratzen da. Eta ni neu naiz. Baina, dantzari kutxun bat dago hemen. Baldaki dantza egiten. Bai? Haha, badakit. Musika dotore bat jarriko diot, eta nire jatortasunarekin konkistatu egingo dut. Zoragarria. Badakit. Bals dotore bat jarriko dut, eta arratsaldea ondo bukatzeko bals hori dantzatuz, bikote ezin hobea osatuko dugu bion artean. Lehenengo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, txikerratuko hori. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bigarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, nagiatuko hori. Pepe, pepe, pepe. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duko hori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa duko hori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia duko hori.
txan handia. Bai. Zu izan txan handia. Bai. Gu turristak, Mr. Shinshon, Mr. Malokoto. Ja, gu amorregatik etorria propio zu ikustera. Jontxo, Txan Jontxo. ikustera. Eskerrik asko. Argazkitxo bat. Argazkitxo bat, nahi dituzten guztiak. Non jarriko nahi? Jarri. Ebetxe. Hortxe. Nago. Ebetxe. Ja. Itxo, zer. Horrela ondo? Bai, horrela ondo. Bai, horrela, bai. Bota. Ja. Jontxo. Eskerrik asko, baitia. Haze itxosia dian, Bueno, dagoeneko gaurko saioa bukatu dut. Agor, urrengo arte! Agor! Epa! Good afternoon. Malete berria hartu eta gero, jun! Txiriton, mundiala gaituk. Atera behar zizkioguk, sekreto guztiak txatzikin honi. Zeusteik honek gurie, utzi ez? Begiratzen bere maleta horretan, zeusteik. Gu mirri eta txiribeton baikara, Un nahi duguna kusten dugu. Ziriton, xabalduzak derrepentean, maleta zarroi. Ea, xer daukan gordeta, baten komuneko onbari eragin dio bai. Unikitzeko maleta zarroi. Derrepentean. Babolio. Hau ez dago no, burutik, Irikiko aldu maleta xale. Baina, xeretik izpa. Ai, konturatzen xaretek gauza guztiek mirrik konpondu behar dituela? Konturatzen xarete, Eskerrak, nik ez duela bat ere beldurrik esertarako lexen. Ba. Izan da hori. Aizue, basauritarrak izugarrizko korroskak botatzen dituzue, Ea, txiribiton, orain dator trantzea. Ea, txanek zer dauka maleta horretan. Bidasek, korrika batean. Ea, xe aurkitzen dugun hor. Ea, txiribiton. Galtzerdi magikoa! Badakizu esertarako balio duen galtzerdi magikoak? Hor gordetzen ditu, ziurazki, hauts magikoak. Behiratu barruan, txiriton, behirazaki. Uxiko duk. Seguro hor hauts magikoa dituela bere magia zikin joiek egiteko. Zer txiriton? Txiriton? Baina... Badak zer den hau. Hau arma sekretu bat da. Roquefort gaztazarra. Bai. Txan, mauaren, galtzerdi zikina erabilia. Unaska. Ai. Zerbait aurkitu beharko dut. Txiribiton bere honetara ekartzeko. Ja, maleta horretan beste zerbait badagoen itxipizkaz. Kontuz. Begira xe gauza polita. Xe izango dau? Kapela magikoa. Adarki, etortzen zegu. Seguru, hau jantzita, hemendik jozen gauzatera itekela. Usoak, konejuak, behar bada. Txiribiton bere honetara ekartzeko dozen gauza. Jantzeko dut, ez da? Bai? Jantzeko dut. Eta, haurain, izan beharko da, bat, bi, eta hiru, hartzila, murtzila, ez? Bat, bi, eta hiru, hartzila, murtzila. Ja, xarreketatzen da hemen. Hemen ez da hoxer, letxuga xar bat bai, baina. Aixo, ze fundamentu dau. Ez konejurik,
ez usorik, letxuga xar bat. Eta izugarrizko usai txarra daukana gaina. Ai. Txiribiton esnatu berko dut, txiribiton, babolio. Txiribiton. Begira. Sendatzen nahi da, txiribiton. Txiribiton, ara aurkitu dudan, kapela magiko eta ero bila barruan, letxuga xar bat beste ikus. Nolako berrikuntzak, baina ze, moda berria dugu ala zer? Ze berrikuntza eta ze porru. Babolio, xanen maleta barruan ari gaitu karakatzen magiaren sekretuak aurkitzeko, eta decepzioa. Zergatik? Galtzerri xar bat, eta kapela magikoa, baina beira ez du eskone jurik ez usorik ematen. Letxuga xer zikin bat beste gizbian lako usaila darion. Letxuga? Baina hori ez du, letxuga, nirri. Oiek irigileak dituk. Ara, begiratu adiz egituan. Ispilu batean, da begirazazten olako arrautz aurpegiak eratu zaian, nirri. Begirazak mesedez. Hauen irigileak aldira. Seguro? Txanek izango du nun baiten izpilu bat, bilatuko dute, baduen, ez dut izpilurik da. Zer rau. Baina maleta honetan ez aldago lasailo egiterik. Ez aldira zuen lo egiten utziko? Barkatu, Anderea, baina seko harrituta utzi gaituzu. Aizu, jakin alditeke zu nortzaren? Ni? Txin naiz. Txanen alderdi femeninoa. Alderdi femeninoa? Txin, txan, txan, txin, txi, txan. Ui. Kopelas alderdi femeninoarekin. Badaki, segratu den, badaki. Seguru, txan kalamidade horrek, baituta saituela maleta zer horretan. Sekuestratuta, baietz. Ez, ni hemen nago gogoak eman didalako, eta utz nazazue pakean. Azkenian arkitu nire maleta. Jontxo, baino, nola iritsi da hona ba? Ez dakit ba? Bi turista etorri dira, eta nonbait galdu egin dute edo zerbait, txibitonek aurkitu du. Bi turista? Bi turista, Ameriketatik etorriek, Ameriketatik etorriek. Aizue, ez ziren bi turista txiki bat eta bestea, hola, haundikoten, lodikoten mutu bat izango. Bai, ezagutzen adituzu. Badira, turista hoiek ezagutu ez, baina hoien anai bikiak ezagutzen ditu. Anai bikiak? Mirri eta txiribiton, berriro ere bihurrikeritan ala zer, Berdin da, erruan niri izan da. Deskuidatu egin naizelako, urrenguan erneago ibiliko naiz. Txan. Ze, Mirri? Mesedez, gauza bat. Baina nola egingo dut, mesedez, nire betiko hinek iskur polite derrage berreskuratzeko. Kontxo. Horle ezin du jarraitu programarekin. Hori oso erraza da. Bai? Hementxe daukat, lehen baino ederragoa utziko zaituen erremediu. Ana! Astoaren abiada. Astoaren abiada. Vitoria, aurrantza dotoria. Vitoria, aurrantza dotoria. Vitoria, aurrantza dotoria. Vitoria, aurrantza dotoria. Bakarri nagoenez, arrantzan egingo du. Ziur,
Bizigu erraldoiak harrapatuko ditu ala. Kontrato? Orain bai, berri hasiko naiz, baina zeratik eta fundamentuz. Arrantza kontuetan asko dakitetarik, arrantzan lizentziatu diplomatua naiz eta, Kusiko duzuen nolako marrazo harrapatuko dudan. Nola iten da? Baina aspaldi genuen taztu inzait. Ze botatzen da horrenik? Kainabera? Kainabera bota eta ebendik heldu, ezta? Ez, badakit. Biak batera botatzen dira eta gero uretara. Bai, badakit. Soka eta mua botatzen dira eta kainabera heldu, ezta? Batzuetan eroni ere, harrituta geratzen naiz, nire jakin nuri eta xapidurentziarekin, Ja. Seguro marrexo bat errapatu dela, marrexo bat! Marrexo! Pelas, hau kabusa triste bada, eta gainera dieta gogorregi egin du. Morokatuaren zat. Oraingoan ikusiko duzue, nolako balea harrapatuko da. Moby Dick harrapatu du! Moby Dick! Ez barrerik egin, Seguro Moby Dicken kaltzontzioa direla, Mira, ziribitonen zoparen zat, guston emango diota. Urrengoan ikusiko duzue. Izugarria izango da. Txotxi, ton! Esnatu egingo du mirri, kontu izi. Txiribitor, nahikoa da, kontu zibile, utzi deneri jartzen. Txiribitor, nahikoa da, demonio! Zergatik mamerrian honekin, baina ua hortikan, kontxo, fuera hortikan, txiribitor, demonio! Alde izak emendik, txiribitor, Astoaren bizarra! Baina, trampa indidazu, Trampa! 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 Ez dago eskubiderik, Nik ez diat laguntzari behar arrantzan egiteko, Ze uste duzuen naizela ba? Ni naiz generalismo franco, Zekit ba, ondo begiratuta, bera bezen txikia, Genio bizikoa, diktadore xiamarra,
Aizak, deskuidoan ez aizaren familiako izango ez da? Espa, nik ez zaukea biboterik, Eta nahi doizu hemen asmakiloka hasi obeduzue, fundamentuz eta behar den bezala. Asmakiloka, abestuz. Badakizue, asmakiloi eta asmaketei buruzko abesti polita baita daukagu. Egingo dizuegu, hori zebaiet, asmakiloka! Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Sua da denetan lehena, berota argi emailea. Hasieran jainkotzat hartu, gero kaldetan sartu. Eskerrik asko, zu jauna. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Bueltaka etorri kurpila, errota eta gurdian. Batetik bestera eraman, keo harto eta gariak. Mila esker kurpil, Andrea. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Handikanona, trena zen eraguztizona. Aurrerantzean autoa, ekazkin ere eskardoa. Espaziontziak gora. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Garai bateko eskulanak, atzean utzi mekanikak. Transistoriak korrika, iritsi da robotika. Bajo elektronika. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Asmaquillo, quillo, quillo, asmaquillo, quillo, ka. Aldela, asmaquillo, quillo, ka. Txorimalo importante honek, zirko antolatu du bere kasa, Txiribiton kokolon! Zertarako jarri ditu hor irukajoi bata bestearen gainean? Si? Hau barrugura mesedez, horrekari biliar dukik, horrekariketak egiten, hori ezinezkoa duk, impiusiblea. Txiribiton, ikusi alduk inoiz horrekaririk ibezain potolo eta mamitsua denik, ez jauna. Ta jusko horrekaria izateko, 3 hilabete pasa beharko ituzke, sagarrak eta letxua bestarian gabe. Txuletak usaitu erez. Pita, letxugita.
Aitzakia segertatu behin, Txibiton. Baina batzakiat segertatuko den. Muturre txaurera eroriko aiz, eta hortza puskatu egingo ditu, horixe. Txiribiton, nien hau gaiztoa, Ni hurri xamarra gian. Nire adizkiderik onena nauk, Eta hobe beharrez egiten diat, Hobe beharrez. Noski, hor tontokeriak ibilitzen hasten bali maiz, edo hori ingoaz, eta mina hartzeaz gainera, hori gainera gutxinekoa duk, Izugarrizko zulo egingo duk deskalabroa, tarrasateko udalak, ordaindu araziko ziuk, eta gaina izuna jarriko ziuk. Mirri, Txiribiton, ondo altzaudete? Ondo baino beto. Bai? Zer gertatzen da hemen, gure adiskidea normalean irri fartzu eta pozik egoten da, eta gauzea, bixi UR baten aurpegiadik, azizta paburitxura? Bai, tripako minesabile. Txibitonek min bat duenian beti tripa nahi dortzen, jo hain handia noa duen, egunen batean lehertengo zau tripa hori eta denak ekaz beteko ik, Mo! Mirri ezaidak, zer egin dio Txiribiton kotxaduari? Nik egin eserrez, Aurrotxo bakite, nik egin eserrez, Baina, bera du kulpantea, hemen hasi duk, orekari ibili nahi duela, eta zentzioat, ariketa arriskutsua dira, eta ekstolen behar, bestela, bertan bera eroriko duk, zulo handia ingoik, eta izuna pagatu beharko diagu, eta gainera zula konpontu beharko diagu. Eta nire neo prest ordaintzeko, Tira, nahikoa da. Begira, Txiribiton, alde batetik, Mirrik arrazoidik. I oso potoloago eta erori ezkero auskalo zer gertatu daitekeen hemen. Auskalo. Ikusten lurrikara! Eta bestalde Mirri, 1000 aldiz esan diat gutxienez, Txiribiton gizenari ez dela zuzena burla egitea. Eta gainera Mirri esango diat, oreka ariketa hoiek ez dituk batere errezak. Jakineko nukenik, i hoiek egiteko gauza izen ala ez. Supermirri handia? Mesedez, hori milizkatu da zaok, Orain hemen egiteko? Orain hemen ez duk momentua, bestela jendea pentsatuko ikarroban naizela eta ez diat inor mindu nahi, Ez duk, orain bertan esan oso errazak direla, Horitxe erresa dela, batez ere, ni bezalako batentzat, Orekari bilinago mundurko zirkorik famatuenetan, Orekari biliaizela zirkoetan. Ze zirkoetan, Mirrik, ze zirkoetan? Zirkoetan, le cirque de Paris. Bai. Eta le cirque de le cirque. Bai. Arrazai du Txiribiton, bai. Tximiniokeriak egiten ibiliko intzen zirko hietani. Ez diazu ezin izten? Ez diazu ezin izten, Ederki, bere alako batean erakutsiko izuet, nire abilesia eta nire trebetasuna. Alejo! Attenzione! Supermirri handiak zuen aurrean
Orekarik eta izugarriak ingo ditu mundu guztia txunditzeko modukoak 3 kajoi arriskutsuen gainean. Prest, begiak xabalik mesedez, ipurri xuluak ondo itxita. Musika! Aurreneko maila. Eritua, txoi. Bigarrena. Izkinean gainera. Hanka bakar baten gainean. Bestea saltoz eta orain sailena. Hirugarren maila. 1, 2 eta 3. Mirri, baina ez aldukik esan bada, orekari ona intzela. Zartakoak hartzen aiziona, hortan espezialista hutsa. Honez, txapelduna, baina berotu gabea zinu, Orain ikusiko duzu, Berriro, musika! Konzentrazioa, mesedez, konzentrazioa. Lehendabiziko maila orain zailagoa, saltoz! Bigarrenera. Eskerrez, 1, 2 eta 3, eskerrez aizuea. Eta zailena hau, ez da horrendi munduan ikusi. Hirugarrena, 1, 2 eta 3. Txingurria galaria dirudik mote. Ja. Barre politak egin dituzu ez, da? Baina... Oker txiki bat izan dut. Kalkulo trigonometrikoan, Baina orain bai ondo arituko naizela, Mesedez, azken aukera Mirri, supermirrirentzat. Musika! Begira, 1, 2 eta 3, bigarrena, eta berehalako batean, ikusiko duzue, nola, igoko naizen hirugarrena, 1, 2 eta 3. Txiton, nire kontura barregin nahiz, paiztuk lortu. Horize. Gaixoa, ipurdiko minez? A fastidiarse! Txiribitoan, ez zaiko pentzerrekin. Mira, kontuz. Behin batez joan nintzen montera. Behin batez joan nintzen montera. Han ikusi nuen Montezen mendia. Lakrin-krun ferimarirena, lakrin-krun ferirun. Ega zebilela agertu zen pajaro. Ega zebilela agertu zen pajaro. Eta ulertu nuen pajaro txoria. Lakrin-krun ferimarirena, lakrin-krun ferirun. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Laister jakin nuen trino zen txioa. Lakrin-krun ferimarirena, lakrin-krun ferirun. Txioark bazuen ederra melodia. Txioark bazuen ederra melodia. Konturatu nintzen melodia doinua. Lakrin-krun ferimarirena, lakrin-krun ferirun. Loak hartu ninduen egon nintzen dromido.
Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Ametsegin nuen dromido zen lotan. Lakrin-klun, ferimarirena, lakrin-klun, ferirun. Esnatzerakoan txori desaparecido. Esnatzerakoan txori desaparecido. Desaparecido zen desagertua. Lakrin-klun, ferimarirena, lakrin-klun, ferirun. Monteko pajaro, txio eta doinua, ni dromido utzita desaparezituak. Izan zaiteztela ondo bedeinkatuak, lakrin-klun, ferimarirena, lakrin-klun, ferirun. Requete, attenzione! Eta attenzione! Oraingo, exhibizioa dator! Bingo! Tabernako, porzelanezko, vajilla berria aporto dut! Txaloa, betxere, txaloa! Baina nire erakustaldi olimpiko hau borabiltzeko, orain behar dut kaiku diplomatu bat. Babolio profesionala behar dut, inor prestal dago. Txiribiton! Lagun xarra, orain txain zuzen, eta saririnduan. Bai horixe, kolaborazionista bat behar dudalako, eta iaiz kolaborazionista kategorizkoa. Nokako mutil pusketa, Prestua, abila, jatorra, puska batekoa, hori bai nolako pusketa, Tajusko morroskoa, ikusgarria! Ergi, tira, ale, bizkor, jantzizak, horko kapelaren bat. Bai, buruan, kapela! Eta orain mirrik, begezi zorrotzaz, zulatu egingo dik horko globoa. Txibiton, geldirik, Marlon Brando, praketan kakain behar duka da. Pinguino bat snow egiten. Non da, pinguino hori? Snow egiten, ze moderna. Txibiton babolio. Barregarria, Bizkor, jantzizak beste kapela bat. Honek engainatu nahi nao, baina ez da sortu birri engainatuko duenik. Inondik ere, horrelaxe. Prest. ¿Sí? Amona Martxelon itarridea? Onde? Amona! Uxe jatorra den Amona Martxelon. Uxe aldu zue. Amona, non xaude? Amona! Ziribiton? Nahikoa duke? Azken aukera ematen diate, hau kontu grabea duketa, Jantzi beste kapela. Eta berriro gorazten diat. Azken aukera! Jantzi, bizkor! Txirrikatontzillotan etorri du! Ikusi aldu zuen inoiz txirrikatontzillotan.
Calzoncillo, la rosa que yo te ditu aize. Itxugarria esaten da, itxugarria. Txiribiton, zer esan diat, askineko aukera, zela, ezta? Ederki ba, ipurdia berotuko diat. Boink! Boink, boink! Boink, boink, da boink! Barre! Kontxo! Barrabas biurriak zarete. Azkenean, zigortu egin beharko zaituzte talajeina, Zigortu? Bai. Ikiku zigortu? Bai, zigortu bai. Hemen geltokian garbiketa orokorra egingo duzu. Dena txoko guztiak garbitu eta baita komunak ere zuri-zuri utzi arte. Bai. Ni pentsare, Komunak, Txiribitonen kontura. Nik eskoiota, nire gela txukunduko diat. Nire gela delako noski. nagoenean alai. Norbaitekin norbait aserretzean nire bai. Atea pasa, atea itxi, arnasa iritsi, bakarri beharri. Ura baita nire gela, eta edozeinek daki, nire gela, nire dela. Armairuan sartuta, handaukat oea, lotarako ona baina, txaltoka jarduteko asko xere hobea. Triste nagoenean alai, norbaitekin norbait aserretzean ere bai. Atea pasa, atea itxi, arnasa iritsi, bakarri beharri. Ura baita nire gela, eta edozeinek daki, nire gela, nire dela. Postailu mordoska bat, apaletan jarri, lagunizugarri zarrak zahar direlako, ta berriak berri. Triste nagoenean alai, norbaitekin norbait aserretzean nere bai. Atea pasa, atea itxi, arnasa iritsi, bakarri beharri. Ura baita nire gela, eta edozeinek daki, nire gela, nire dela, nire gela. Aitona, lumbagoa zaukat. Amona, pikutara lezubago. Ubago ez, lumbago, gizona, lumbago. Lasai, amona, neu ere alferron zigalantan aizeta. Bai, nexintea gainera. Ai, ze ondo. Tilintalan. Tilintalan.
koitxo, Matixa. Gaur merezitako oporrak hartuko ditugu. Trikitraka, Hondarribia, Hawaii. Surfean ibiliko gara. Eta gero, hondartzan eguzki hartuko dugu. Aizue. Eta zuek oporretara joaten bazarete, gu nor zainduko gaitu, Pamela Andersonek, zaindu behar gaitu. Hori, bai. Ai, bala, Matixa. Hori. Arrazoi dute. Ezin ditugu Aiton Amonak bakarrik utzi. Lasai, Pepito. Segundutxo bat. Pentsatu eta bilatu, Pamela. Listo! Txiribiton mayordomoa. Iru. Aleluia! Txiribiton mayordomoa. Tira, gogorarazi telefonoa, mesedez. Bai, oso erraza da. Errepikatu zuen nirekin, Pamela Anderson. Ok. 6. Tontoa izan da beti eta tontoa jarraituko den. Aize musika politxea. Pamela Anderson. Alo, Txiribiton mayordomoa. Libre zaude Aiton Amon gazte eta jator batzuk zailtzeko? Eta zenbat kobratzen duzu? Ze pasada! Baina tira, kontratatuta zaude Txiribiton mayordomoa. Kontaktatu Pamela Anderson para torre. Ze mutiko politxea. Jaka! Hau ez dun Pamela Anderson. Asko jota, pomelo trakiston. Ze polita eta ze potxoloa. Tira. Ze mayordomo estudiosoa gana bai. Bai. Txiribiton mayordomoa, Amona Martxelon, Txiribiton mayordomoa, Aitona Martxelon, Txiribiton mayordomoa, Matixa, Txiribiton mayordomoa, Matixa. Protokolo! Alde egin behar dugu, bestela hegazkinak alde egingo digu. Txiribiton mayordomoa, egarria zeukeat. Bakizue, urdu hontan beti hona izatea pixkatea tia. Bestela, resekua izatea baita resekua. Mai. Orda hauetan komeni da izarriko lakarra pizka baten txeko. Ai, eskerrik asko, mayordomua. Doktorea, segi importante hori. Txiribiton mayordomoa, gozea. Jesús gizona. Bai. Baina berriz gozea. Hemen alako zulua zaukenat, Ara, ez da batea izki.
Eskia, tartiak ondo betetzeko gonena. Oida tira zua gizon honek daukana. Gaztetan eagakua zen, bai. Txiribiton maiordomua, askuria zeukete mentxe, bizkarrian. Beti izan beti. Bizkarrian. Gaztezanetik neuge behiten nion. Askuria, horre gizona, bera xino. Askuria, esaten baitu. Eskerxiago izena. Eskuixiago, txiribiton, horrexiago, bortxe, horrerdin, Delikatezen, baburi, delikatezen. Ai, bai guztoa. Txiribiton maiordomoa, egundoko beroa zaukean. Egundoko beroa Esan ditazu. Berua. Bizkorrego. Gizostuta, redatu no gizostuta. Ez manetago ze. Txiribiton maiordomua. Pipi. Bai, pipi. Ordu ontan beti tokatzen zaiten da. Maskuria, noizean behi eman behar zaio pake pixka bat maskuriari. Gure adinean batez ere bestela. Izkutatu ondo izkutatu. Horixe diskrezioa. Hori zurruta da, Itxikanilla. Eskerrik asko. Segi. Haula zaitua, gizona haula zaitua. Eskertu iten baita, Txiribiton maiordomoa. Txiribiton. Popo. Euskira saltatzen joan kaka esaten. Maimani modernoa baina. Moderno ez dakit bila finolis, finolis. Ai, gizona hauek. Bilargo xateko. Bai, xabela. Ondo libratu dinago. Txiribiton! Aspertuta geude, gizona. Zerbait egin behar diau. Espinileo, trekineo, raftineo. Arri jasotzin, edo idiprovin. Dibertsituan edo. Ja. Horixe, xabetxean ere egiten ditiagu ba. Harik eta errazkoak. Haupa gizona. Ikusi bai. Besua gora, eskuita, horreta, eta makor. Oi, gauza erreixa, gizona. Eskua gora. Eskuita, eskerreta, berriro etorri da una lexua goi. Txiribiton maiordomoa, urgente. Ez gaude baino ondo. Ez ditugu babeste munduko gauzarik egin ba. Txiribiton maiordomoa, meriendatzeko ordua du. Oixe.
Txokolatia nahi deu txurruakin, gaina txurruakin. Txurroago. Hala ederra txurroa. Ja, bizkor. Ona. Txurroa. Ay, ama. Ay, ene. Viste locha. Ave María Purísima. No, sin petardo concedida. Gazte haueko kerre. Aloha! Ze? Zer dio txiribitonek? Bale, txiribiton mayordomoa. Bizkabreatu. Lehenengo gazkin hartuko dugu. Zakote dira edo ambulantzia. Ondo batxezuka. Gazte deika kirena. Azkunexera izen ez dago. Amen txatzazpira. Ara bertzen ditugu. Azkarretu izatea izkidean, azkar. Guk ez dugu bande de gerrarik eman. Zer txiribiton, dena ondo? Bai. Ai, jakina. Amona Martxelon eta Aitona Martxelonek sekulako tabarra emango zizuten, ezta? Bai, batzuetan nekosoak dira. Gogaikarriak eta aspergarriak. Tira, ba ez dago arazorik. Honolulutik aspirina ikaragarri batzuk ekarri ditugu. Matixa, Pixagra, gora sasoia eta indarra, eta kabo tabarra! Pilulatxo ban hartu! Pilulatxo ban hartuta? 20 urte bezala izango dituzte? Bai, ze xantzatu. Gokoxua galdia, karri txiribitan. Bizarra! Erabat gaztetu nau, Aitona. Manire, bai, amona! Txirri eta mirria bisatu berdio asko guztuko jata. Hori zen! Agur Oaxe politiak. Eta txirri eta mirri datozen bitartean, gu herriz herri, jairik jai, plazaz plaza, herriz herri, jairik jai, eta beti altza Felipe trulalai! Basatoxak, oiko kaletik beko kalera. Basatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 Basatoxak, oiko kaletik beko kalera. Basatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 la
Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe,